Bueno, bideo honetan ikusiko dugu puntu bat eta plano baten arteko distantzia zelan kalkulatzen da. Normalean kejatzen zarienez, bi modu desberdinetan egin ahal daitezkeenean gauzak beti aipatzen dutela lehenengo konplikatuena eta bigarren errazena, ontxe aldrebes egingo du. Bueno, puntu bat eta plano baten arteko distantzia kalkulatzeko daukagu formula bat. Vale? Formula honetan idatzi behar dugu. Zatiketa bat, goian balio absoluto bat eta balio absoluto barruan idatzi behar dugu. Planoren ekuazioan puntua ordezterakoan emoten duena. Vale? Puntu hau, ziurazki ez dagoengo planoan, nahi dugulako kalkulatu zein dan bere distantzia. Vale? Eta gero, zatitzen plano honen vektore normalaren modulua. Holan. Ego adibide bat. Adibide honetan, zer egin behar dugu? Bueno, principios. Hasieran hartuko dugu formula. Vale? Eta formula honetan, ea tapaten duten hemen. Vale. Formula aplikatzerakoan, goian, lehen egingo dugune izango da. Puntua, ordeztea planoan. Vale? Hementxe. Eta geratzen dana balio absoluto barruan kokatu. Gero, vektore normalaren modulua kalkulatu. Hau berbi, erro barruan ipiniko duguna. Vale? Eta orain, kalkulatu hau. Beraz, geratzen da 11 unitate. Bueno. Bi metodo daudenez, bigarrena aztertuko dugu orain. Vale? Hau da metodo konstruktibista edo eraiki behar dugu geuk, edo apelo egingo dugu. Bueno, lehenengo gauza izango da. Ikustea irudi honetan, bai? Eskatzen dana da A puntua eta pi planoen arteko distantzia zen badan. Vale? Distantzia bakizu dala perpendikularki botaten badugu, bai? Soka zatxu bat, soka horren luzera zenbatekoa da. Vale? Bueno, orduan, pausuak izango dira. Lehenengo pausua. Enguna izango da. Sortu, abarne hartzen duen eta pi planekiko perpendikulardan zuzena kalkulatu. Holako zuzen bat. Bai? Horretarako erabiliko dugu pi planoaren vektore normala, vektore hori zuzen horrekiko paralelo izango denez, norabide vektore moduan ali izango dugu erabili. Vale? Hemen daukagu irudia. Vale? Planoren norabide vektorea, vektore normala izango da zuzenaren norabide vektorea. Eta A puntuarekin idazten dugu R zuzenaren ekuazioa. Gero, R zuzena eta pi planoen arteko ebaki puntua kalkulatuko dugu. P puntu hori. Amaieran, puntu eta planoaren arteko distantzia bihurtuko dugu bi puntuen arteko distantzia. Vale? P puntu hau da R eta piren arteko ebaki puntua. Gogoratu horretarako R zuzena ekuazio parametrikotan jarrita badaukagu eta pi plano ekuazio orokorra edo ekuazio implizituan ordezten dugu planoan zuzenaren balioak eta T kalkulatzerakoan gero ordeztuz R zuzenean aldatzen dugu P. Gero dugu adibide bat. Eta baitzeko, A eta pi planoen arteko distantzia dara A eta Pren arteko distantzia berdina, eta hau da AP vektorearen modu. Vale? Bueno. Joko dugu lehenengo adibidea. Bueno, lehenengoa izango da. Aplikatzea formula. Ordeztea hementxe 0, 3, 0. Eta hemen behian bat, bi, minus bi, berbi kokatu. Eta emoten duena, 3 unitate. Orain, bigarren metodoa. Metodo honetan, daukagu. Puntu bat, eta plano. Gogoratu beti planoan nik beti marraztuko dutela vektore normala ikusiz.
Eta eskatzen digute distantzia hau kalkulatzeko. Lehenengo pausua, esan duguna, dala, zuzen bat, perpendikularra dana planoarekiko, biplanoarekiko eta petik igarotzen du. Horretarako, erabiliko dugu planoaren vektore normala eta puntua. Eta bere ekuazioa, izango da, hau. Eta hemen daukagu, R zuzena. Bigarren pasua, izango da, kalkulatzea R eta piren arteko ebakigune, ebaki puntua. Horretarako, ditugu zuzena eta planoa, eta X, Y eta Z ordeztuz hementxe, kalkulatuko du zenbadan T. Ordezten dugu hemen, bakantzen dugu, eta T berdin minus bat geratzen. Orduan, T minus bat danean, ordezten dugu hemen, eta kalkulatzen dugu zein dan puntua. A puntuaren koordenatuak izango dira minus bat, bat, bi. Orain, bakarrik geratzen dena da, konturatzea, puntu eta plano arteko distantzia, edo bi puntuen arteko distantzia hori, bardina da. Orduan, lehenengo zengo dugu, AB vektorea kalkulatu. AP vektorea kalkulatu. Edo PA vektore bardina izango zen. AP pekena denez, bat, bi, minus bi. Eta orain, vektore honen modulua. Vektore honen modulua izango da. Erro, bat berbi, bi berbi, gehi, minus bi berbi. Hau da, erro behatzi, iruitate. Hemen, erabiltzen dugun prozesua, hau da, plano batekiko perpendikularran zuzen bat puntu batetik pasatuz, izango da, erabili behar izango dugun prozesua bardin, puntuaren simetrikoa kalkulatzerakoan. Beraz, ez dago txarto ikastea ondo egiten.